Arratsaldeon entzuleok, arratsaldeon grupeto zaleok, zer modu zarete? Goiza ederki aprobetxatu ostean, tripa beteak etorri altzarete gaur ere. Igandeko ohiturak betez, gaurkoan kirol saioa izango dugu, kirola goitibera eta ekitaldi ugari izan ditugu, pelota jokatua izan da asteburuan zehar eta gaur ere partidu gehiago baditugu, Valentziako maratoia ere bertan izan da, goizean izan da, eta arratsaldean eguna bukatzeko Realaren partidua ere bai, beraz egun konpletoa. Eta behin gaurko gaiak aurkeztuta eta sarreratxo hau eginda, zuzenean saioarekin hastea besterik ez zaigu geratzen. Horretarako lehenik, gaurko gonbidatua lehenik aurkeztu beharko genuke. Arratsaldeon, Aitor, gaur ere hemen zaitugu, bigarren aldiz. Arratsaldeon, Ander, eskerrik asko gonbidapenagatik gaur ere. Gusta handiz gara hemen izango naiz, nire iritzi edo eta ikuspegia emateko prest. Zer moduz bazkalduta, tripa erki beteta edo? Erki bete dugu dagoeneko eta tira, igande goiza ere aprobetxatu dugu, goiak zuritu zaizkigu eta aprobetxauta beraz. Bakoitzak gure elurrazio ere hartu dugu. Bai, pentsatu, orain arte ikutua genuen nik behintzat elurra eta tira, gustu handiz hartu dugu. Eta esan dagoa, kirol ekitaldi asko ugari izan ditugu asteburuan zehar, asteburu luzeak geratzen zaigu oraindik eta gehiago ere izango dira. Eta asteburu astearekin batera, ostiral gauean lehenik pelota izan genuen binakako txapelketako final erdikoa jokatu ziren, aspaldian jokatu behar zirenak eta atzeratzen, ostiral honetaraino luzatu direnak, eta bertan, ez dakit, kolore handirik gabeko partidua ez, Ezkurdia eta Martija nagusi, Agirre eta Albixuren aurka, Agirre denodakigu Unai Laso kanporatuaren tokian, eta hori, koloreri gabeko partidua. Pixka bat, gatzi gabekoa ez? Bai, azpimarratzekoak bi puntu esan dituzkenik, ezta? Batetik Martijak erakutsi duen maila, izan ere partida guztian zehar Albixuren maila berdin du edota zenbait momentutan behintzat Albixuri bizkarra erakutsi zion, eta beste alde batetik, Agirre, ezta? Bere mailatik bajuago ikusi genuen, litekeena da eskuetako arazoak edo izateak eragin izana, bere joku maila eman alez izana, baina tira, azpimarratzea bi puntu horiek, baina zuk aipatu duzu moduan, kolorerik gabeko partida, eta Ezkurdiak eta Martijak aixe eskuratu dute finalerako txartela. Eta pixka bat, Baikok berak desitxuratu duen final erdikoa, Lasok nik uste beste puntutxo bat emango ziola, behar bada emaitza bera edo antzekoa izan liteke, Ezkurdia eta Martijak bikote handia osatzen dutelako, baina nik uste gaur egun behintzat oraindik Laso eta Agirreren artean badagoela saltotxo hori eta bikoteari nik uste kalitate salto hori eta bereziki golpe plus hori emango ziola ez, eta Agirrek ez zuen asmatu, gainera eskuetatik ere justu xamar, izan ere lauterdikoan ere ez du parte hartuko, gaur jokatu beharko luken partiduan, beraz, pixka bat hotz geratu zen final erdikoa. Honen ostean atzo partidu ugari izan genituen lauterdikoan, bai lehen mailakoak, bai bigarren mailakoak, pelota gozez zeudenentzat asetzeko modukoak, eta lehenengo partidua jokatu zutena, Artolak eta Peñak jokatu zuten, bertan sorpresa hundirik ez, favoritoa nagusi, Iñaki Artola alegiarra nagusi, eta komentatzen nion Aitorri ez, hemen sorpresa gutxi, Peñak behar bada bere mailari gorena erakutsi gabe, ezin izan zion partidari eutsi, eta Iñaki Artolak hasieran parekatxu ibili baziren ere partidari bukaera polita eman zion, eta nik uste garaipena nahiko eroso lortu zuela. Bai, nahiko zalantzaz zegoen ikuslegoa Artolaren inguruan, izan ere dakizuen moduan koronavirusen positibo bat izan du azken asteotan, eta hori dela eta etxean isolatuta egon behar izan da. Hor, berak ere esan zuen, ez? Bastanteko pasara eman ziola gainera gaixotasunak. Bai, berak ala aitortu zuen, orain dela gutxi egin berri duen elkarrizketa batean,
Eta berak ala zioen, ezta? Pasada desentea eman diola gaixotasunak, eta hori dela eta partidu honetan, bazegoen ala moduzko galdera ikur handi bat, Iñaki Artolak emango zuen mailaren inguruan, ezta? Baina tira, atzo garbi erakutsi zuen moduan, Peñari nahiko aixe gaiendu zitzaion, naiz eta, emaitza 22 eta 15 izan. Bai, Artola, ez dakit, Artola estelar bat ez genuke esango ikusi genuenik, baina Peña bigarrenari irabazteko nahikoa, eta hor izango da, urrungo jornadan jardunaldian, urrungo aurkariaren aurka. Eta honen ostean beste partida jokatu zen, hemen ere favorito garbi bat genuen teorian behintzat, Daniel Elezkano, Iraitzu Bizarreta debutatu berriaren aurka, eta hemen ere hasiera batean lanak eman bazizkion ere Danielek partiduan ikuste erres bukatu zuela. Nik bereziki beste golpe bat ikusi nion, ez? Iraitzu Bizarretaren ondoan beste velozitate bat inprimatzen zion pilotari, eta horrek ematen dizun abantaila, nik uste nahiko handia dela, eta bereziki buruz buru, Lauterrian ere bai. Eta horregatik, Iraitzek hasieran eutsi bazion ere gero ezin izan zuela ezer egin, eta Daniel aurrera pasa dela. Bai, zalantzari, azkenean badakigu Daniel ze nolako pelotari den, eta badakigu Zubizarreta orain dela gutxi debutatu den pelotari badela, ezta? Eta horrek bere alderak eta desentea suposatzen du partiduan bertan, eta Danielek aipatu berri duzun printzipio hori garbi ezatu zuen, ezta? 23-13koaz, nahiko aixe irabazi zuen partidua, eta honek ere irabazi du. Final laurdenetarako txartela. Hor, behar bada ikusten ez dena kanpotik da pelotari batek besteak baino biziago mugitzen duenean pelota, kanpotik itxura eman dezake, tanto agian lehiatuago dagoela eta biak berdintxu jokatzen ari dela, baina zuk pelotan jolastua hainbeste jokatua izanik, zer esango zenuke hor, batek gehiago ematen dionean besteari oso maldan gora jartzen zaio nere ustez behintzat partidua, ez? Bai, pilotari abiadura handia eragiten dionean zure aurkariak, ez bairi gabe partidua irabaztea asko zailtzen da, ezta? Beti kontraerasoan, ez? Hainbesteko golperik ez duen pelotariak ere izan dira, oinatz bengoetxea esaterako, eta honek beste arma batzu ditu, eta beste arma horietatik probetxo ateratzen jakiteak ere badu bere esanahia, ezta? Partida bakoitzean. Baina, ez bairi gabe, eta zer esanik ez, banaganako partideetan, ezta? Izan ere, maila naiz eta bien arteko maila desberdintasuna hain handia ez izan, maila desberdintasun txiki batek eragin handia izan lezake bai partidan eta baita partidako emaitzan ere. Agian binaka jokatzen dutenean, diferentzia hau ez da modu hain nabarmenean plazaratzen, baina banakakoan ez dudigabe, ezta? Dudigabe diferentzia honek eragin handia daka, eta zer esanik ez, banabanako partido horietan frontoi osoan jokatzen duten, ez da. Eta gainera aipatu duzu ez, pelotari guztiek ez dutela bizitasune txispa hori izaten, eta beste doai batzuk baliatu behar izaten dituztela partidak aurrera ateratzeko, eta pentsa dezakegu, Iraitzu Bizarreta estilo hortako pilotaria izan daitekela, ez? Azkenean golpea oraindik behintzat ez dauka beste batzuk bezalakoa, eta beraz, bere efekto, bere dejadekin baliatzen da, binakakoan behintzat aurre alde hortan tantoak bere aldera ekartzeko. Baina aurrean ikuste ispilu latza bilatu zuela, Daniel Elezkano ere beste espezialista da hor aurrean txapagainan pilota mugitzen da eta efektuekin lana egiten, eta horren aurka bastante desesperatuta ikusi nuen bukara aldera behintzat, Danielek erabat kontrolpean baitzuen partidua. Dudik gabe, eta Zubizarreta aipatu bezala, debutatu berri duen pelotari bada. Denbora behar duena, bai. Hori da, oraindik behintzat ez lukela Elezkano gaientzia izan beharko, ezta? Iraitzu Bizarretak lanean jarraitu beharra daka, orain arte erakutsi dituen ezaugarriak aurrerantzean behar bezala garatzen balin baditu, oso pelotari interesgarri bat izan dezakegu hurrengo urteetan, baina oraindik behintzat lanean jarraitu behar du, eta nik uste mutila buruz behintzat nahiko serio eta nahiko zentzudun ikusten dut alde horretatik, berak baitaki zein den bere tokia, eta ondorioz badaki zer egin behar duen aurrera jarraitu nahi badu. Bai, berak ere hori zioen, ez? Partidua galdu egin zuela, bere ustez ez zuela partidu txarra egin, baina Daniel gaurko egunez behintzat gehiago dela kantxan,
eta berak hori partioaren kritika edo refleksioa hotzean jarritakoan egingo zuela, zeinen kontra ari zen kontuan edukita, eta ze partidu jokatzen ari zen, beraz, alde hortatik nik ere ikusten diot temple hori eta burua bere tokian izate horrek, nik uste asko emango diola, hori, bere karreran edo debutatu berri den, hasi berri den karrera hontan aurrera jarraitzeko. Hor, irabazlea aipatuta, Daniel aipatuta, atentzio eman zidana bereziki zera izan zen. Partio erditik aurrera bereziki, Jokin Etxaneiz botileroa erabat ari zitzaion, animoak ematen, nolabait psikologikoki baju xamar ote zegoen, edo hori, ez dakit, impresio hori eman zidan, ze Jokin erabat, tantoa joan, tantoa etorri, animoak ematen, sufritzen jarraitzeko esanez, eta tantoa lantzeko esanez ari zitzaion Daneli, eta gero partidu amaieran aitortu zuen, eskuak oso santu ez dituela. Beraz, urrungo asteko Altunaren aurkako partioan ez dakit zertan izango diren Danielen eskuak, bereziki ezker hori, baino partidu hau behintzat bere hitzetan asko sufrituta atera zuen aurrera, eta ez dakit urrungo asterako nola iritsiko den Daniel. Ni pelota munduan pixka bat ibilita nago, eta eskuetako arazoak aste batetik konpontzeko nahiko zailak izaten dira. Edo nola, ez dakit oso gainazaleko golpe txar bat izan dezakeen, odolbildu bat eta eta hori agian takoekin, behar bezala, zuloekin eta abar asmatuta, agian gertaliteke urrengo asterako jokatzeko euneko eunean egotea, ezta. Hala eta guztiz ere, badakigu ze aurkari duen aurrean, eta Altunaren aurka euneko eunean juteak askotan ez da nahikoa izaten, ezta. Eta espero dugu, ikusleak partida hon bat eta ikusgarri bat ikus dezan, Daniel euneko eunean jutea, ezta. Aitor ze eskolatakoa zinen, takoan zuloa egin, burnizko txapa sartu, 50 sentimoko txampona, hor trikimailu latzak izaten ziren, ez dakit, ez izatez den zure soluzioa. Denak batero dut doaz, ezta, azkenean printzipioa mina duzun tokian zuloa egin, eta mina daukazun toki horretara pelota iriz ez dadin, txampo bat, metalezko plaka bat, ala moduzko zerbait jartzea izaten da helburu, nik neronek txapa jartzea ez nuen gogoko, izan ere gero txaparekin pelotarekiko ukimen edota sentipen hori galdu egiten da, eta pelotari norabidea ematerako garaian ere gauzak asko zailtzen dira, ezta. Honen bestez, nahiago izaten nuen zuloa egin, eta gainean espadarapo pixka bat jarri, eta ala moduz jogatzen genuen, ezta, altzen moduan. Alde hortatik, harrigarria gertatzen zaidana gaur egun, ikusten ditugu buruz buru, lauterdian, ikararrizko aire jokuarekin, lauterdi, 5, 6 kuadrotik sotamanoak sartuz, eta niri behintzat pelotazo hauek ikusitakoan otzikara ere ematen dinik, ni bereziki eskutatik asko sufritzen nuen da, behar bada horregatik da, baina hauek 6tik sotamano bat jotzea horrelako abiadan datorren pelota bati, benetan harrigarria egiten zait, eta gero gainera gaizki jotzen dituzten pelotak ere, ez dakit, inorrez oso gutxitan hartzen duten min, zen ikuste arriskua oso handia dela, eta oso gutxitan pasatzen dela zeozer, eta hori, orain urte batzuk, beti izaten ziren pelotariak, eskutatik sufritzen zutenak ez, zer esanik ez, Abel Barriola eta horrelakoak, beti izaten zuten kezkaren bat eskuetatik, eta eskuak asko zaindu beharra. Gaur egun berriz, ez dakit ze misterio edo milagro duten pilotariek, denak eskuetatik nahiko osorik ibiltzen dira? Bai, pelotariak azkenean gaur egun geroz eta material gehiago sortu dira, izan ere pelotaren eta pelotak eskuan duen inpaktuaren inguruko geroz eta ikerketa gehiago daude abian, ezta, eta geroz eta material berriagoak sortzen ari dira, nolabait pelotak eskuan eragiten duen golpe horrek sortzen duen energia hori xurgatzeko materialak sortuaz, ezta. Hala eta guztiz ere, aipatu duzu hor, Abel Barriola, eta esan beharra dago, Abel Barriola izan dela, takoetan zuloak egin, eta mota honetako trikimailuak garatu dituen pelotarietako bat, eta aintzindari izan da, ezta, modu honetako metodoak ibiltzean, eskuetako minak ahalik eta modu onenean igarotzeko, ezta. Eta, bai, esan, kirol guztietan bezala aurrerapenak egon dira, eta zorionez, aurrerapen horiek kasu honetan behintzat,
esan genezake onerako izan direla. Aurrerapen edo mejoria hori beraz materialaren evoluziotik dator? Nik aspaldian... Bai, nik uste baietz. Eta gero, garai batean, pelotan ibiltzen zirenek, lanean eta eskuak zailduak izaten zituzten, gaur egungo gazteek, ez ditugu, gehienok behintzat ez ditugu, baserriko edo eskulanekin erlazionatutako lanak egiten, eta horrek berak, esku ahulagoak edukitzera bultzatzen gaitu, ezta. Eta azken urteotan, aipatu duan bezala, Abel Barriola bezalako pelotariek erabili dituzten eta garatu dituzten metodoekin, eta horretaz gainera, materialek beraiek ekarri dituzten berrikuntzeekin dena batera uztartuta, litekeena da bi faktore hauek izatea azken urteotan, eskuetako arazoak murriztu izanaren faktore nagusi, ez da. Gaur aktibo ditugu entzuleak, Aitor, zure tokaile batek iruzkin utzi dugu, eta dio, gaurkoan ere alkizan geratu alda Mikel, alias Xarma, elurra hotza euria, oztuko dek, eskalatzen jarraitzen badik. Jendea falta motatzen du Mikel, gaur ere kale egin digu, bazkari atzuela medio, ez dakit, gero sartuko zaigun edo ez, baina bai falta motatzen dute, eta entzulea gaur ematen duenez aktibo beraz, gogoz ikusten ditut, igande arratsalde honetan. Poza emateik. Eta bueno, horra aipatzen zenuen, teknologian etorri dela aurrerapena, ez? Eta teknologia aipatuta, gaurko atzoko pelotak alde batera utzita, behar bada gaurko pelota partidak komentatu beharko genituzke lehenengo, ze aurrena Peio Etxeberriak eta Artea jokatu dute, hau Agirreren tokian Lauterdiko partida, eta bigarren partidan berriz, plater nagusia edo estelarra esango genukena, Oñatz Bengoetxea eta hainbeste polemika eta hauts arrotu duen Iker Irribarria, Lauterdian. Bai, partida egia esan entretenigarria, ezta? Batetik, Bengoetxea bezalako espezialista handi batek jokatuko duelako, Lauterdi honetan lehenengo aldiz, eta horretaz gainera, Iker Irribarria, ezta? Denok dakigu Iker Irribarriaren abiliziarik handiena ez dela Lauterdiko modalitatean sartzen, baina, denok dakigu nahiko denbora izan duela Lauterdi hau behar bezala prestatzeko, eta egia esan gogoz naiz Iker Irribarria bera nola dagoen ikusteko Lauterdiko honetan. Hor, eguardian bazkalostean geundela aita komentatzen zidan, Irujo ere bere garaian horrela ibiliguan debutatu berritan, Lauterdian etzela moldatzen, txikiegia zela beretzako, eta ez zitzaiola bat ere gustatzen modalitatea, baina gero honek gora egin zuen, egia esan, maila ere nahiko altua erakutsi zuen hasieratik, Iker Irribarriak ez bezala behar bada, eta alde hortatik aitak antzekotasun hori ikusten zuen, ez dakit kasua izan daiteken eta Iker Irribarria pixkanaka gora etor daiteken Lauterriko modalitatean ere? Bueno, nik Irujoren kritika horiek puntu bateraino ulertzen ditut, ezta? Izan ere, Irujok 3 txapela ditu, Lauterdikoan. Nik esaten nion, beste liga badek Irujo. Irujo pelotari ikaragarri bat izan da. Historian gogoan edukitzeko moduko horietako bat, historiara pasa den pelotari bat. Ez horregatik bakarrik, izan duen hain erretiratze prematuro batik, esango du, ezta? Eta nik uste Irujo 3 modalitateetan ikaragarrizko pelotari izan dela, ezta? Bai esan beharra dago, Aimar Olaizola izan duela ondoan, eta Lauterdian esango nuke historian izan den pelotaririk espezialista handiena izan dela Aimar Olaizola aspektu horretan, ezta? Eta emaitzek garbi erakusten dute, Irujo txapeldun atera den ia partida guztietan esango dugu, Aimar Olaizola izan duela aurrean, Lauterdian behintzat. Eta esan barra dago, Olaizola bezalako espezialista handi bat onduan tokatuta, Lauterdian espezialista handia izatea zaila dela, ez da. Hala eta guztiz ere, Irujo espezialista handitzat hartzen du nibintza Lauterdian, eta iruditzen zait, Iker Irribarriak Irujoren maila eskuratzeko Lauterdian bintzat asko falta duela. Bai, horrek, Aimar horre izateak, oraindik ere mito hori handitu egiten du ez, oraindik ere zailtasun gehiago jartzen dio txapelak irabazi izanari, eta hor, azpimarratu nahiko nuken hitza pilotaria da. Irujo esan duzu, ikaragarrizko pilotaria zela, nik uste Ikerri falta zaiona hori, pilotari izate hori, edo, denok ulertzen dugu zer esan nahi dugun pilotari esandakoan, Jokin Altuna bat,
oso pilotariadek, mundu guztiak esan dezake. Iker Irribarreari faltan hori bota diezaioket, falta zaiola pilotari izate hori, bai, ikaragarrizko doaiak ditu, golpea sekulakoa, gutxitan ikusten den horietakoa, manomanistarako ikaragarrizko arma, eta binakakoan ere ikusi dugu, atzelari batek laguntzen badio txapela ateratzeko gai dela, baino pilotari izate hori agian faltan botatzen diondik oraindik. Bai, zenbait momentutan egia da, ezta? Falta mota izan dugula, tanto bukatzerako garaian, erakutsi du, tanto bukatzeko abilezia baduela, baina zenbait momentutan bai faltan mota izan dio dela, partiduko momentu kritikoenetan, erabakia hartu, aurrera bi pauso eman, eta tanto bukatzeko erabaki hori edota eraginkortasun hori bai faltan mota izan dio dela, ezta? Bai egia da, golpe handiko pelotariek, normalen hain arma eragingarria izaten dute beraien golpea, nun ez diren behartuak izaten beste arma batzuk garatzera, ezta? Hala eta guztiz ere gaur egun argi gelditu da banakakoan mintzat buruzkoen pelota pasatzea soilik ez dela nahikoa, izan ere pelotariek gaur egun defentsa ikaragarria dute airera, eta hori dela eta Iker Irribarreak aurrerantzean ere txapelak lortu nahi baldin baditu, beste arma batzuk ere garatu beharko ditu, ezta? Eta nik uste, lanean diharduen pelotari badela, eta denborarekin, nik uste golpea lasaitzen zaionean, eta golpe horrek eraginkortasuna galtzen duenean, beste arma batzuk garatzen ere hasiko dela. Eta Iker Irribarreak esan dugun bezala aurka, behar bada bere antonimoa edo kontrakoa izan daitekena du. Oinatz Bengoetxea leitzako aztia, hau bere efekto eta bere trikimailuekin, ez de kontrari erra, debutatzeko, edo, txapelketa hasteko behintzat. Egia esan, Iker Irribarrea eta edozein pelotarientzako izan lehiken kontrarioik txarrena, esango nukenik. Izan ere, Oinatz Bengoetxea bere efekto eta bere jokatzeko modu hain esplosiboarekin zail da bere kontra jokatzea, ezta? Izan ere, pelotaren norabidea ere ez da gainentzeko pelotarien kontra jokatzen duzunean bezala etortzen. Pelota beti okerka, bote txarrak, berak jokatzeko duen joku bizi eta efektoz beteriko horregatik, ezta? Eta egia esan, lauterdiko modalitatean oso ondo moldatzen den pelotaria da, Oinatz Bengoetxea, denok dakigu, golpea ez dela bere punturik garrantzitsuena, eta horrek berak, nolabait esango nuke, onura ekarri dezaiokela distantzia honek Oinatz Bengoetxeari, ezta. Eta nik pertsonalki behintzat badaukat gogoa aurten Oinatz handi bat ikusteko, ea sustoren bat edo finalean sartzeko aukeraren bat izaten duen. Dakit, hau ere adinean aurrera dijoa, geroz eta golpe gutxiago, lehen asko ezpazuen adinak ere kentzen joaten baitzaizu, eta badaukago berriz ere Oinatz brillante hori, Oinatz leitzako azti hori ikusteko. Berri hon bat izango litzateke Oinatz hori ikustea, ezta? Izan ere Oinatzek denok dakigu zenbat jokatzen duen, eta bere jokatzeko modu esplosibo eta hain berezi horrek efektibidadea ere badaukanean, zoragarria da Oinatzen partidak ikustea, ezta. Eta honen aurretik esan dugu beste partia izango dela, behar bada mailaz bajuxogoa edo, erakargarritasun gutxiago duena, baina, bi pelotari arriskutsu, alde batetik Arteaga, bigarren mailan maila ona erakutsitako pilotaria, lauterdian moldatzen dena eta doaia badituena, eta kontra Peio ere buruz buru oso pelotari arriskutsua, eta argi honekin, honek ere Dariori bere garaian lanak eman zizkion buruz buru, eta lauterdian ere bi hauek maila polita emateko aukerak, beraz, jaialdi ikaragarria gaur, Eibarren. Bai, egia esan oso partida interesgarriak dare bertan, eta horretaz gainera, binakako partida bat ere badago, ezta? Oso interesgarria dena, buruz buruko finalean zeuden bi pelotariak dira, aurrez aurre, atzean irabazleak imaz dauka, eta besteak altunak berriz, aranguren, ezta? Hau ere oso partida irekia eta oso interesgarria. Beraz, berriz ere lagunak elkarren kontra. Bate txapela, besteak ez, baino berriz ere mutur joka hor aurreko kuadrotan. Bai, hau honek ez du etenik, txapelketa bukatuagatik honek jarraitu egiten du, eta hemen norgehiagoka jarraitu egiten du. Eta hor, teknologia aipatu dugu, pelota munduan, eskuetako minak eta ekiditeko baliagarria izan dela, eta leno teknologiarekin lotuta beste gai batera saltatu nahi nuen, aurrez
gaurko partidak aipatu behar izan ditugu, baina gaur teknologiarekin ere polemika txiki bat izan da. Ze besteak beste hasieran komentatu bezala, Valentziako maratoia gaur izan da, maratoia eta maratoi erdia, biak, eta bertan, ikaragarrizko emaitzak izan dira maratoi erdian behintzat, nik poza hartu dut notizia irakurritakoan, eta bertan, lehen lasterketa irabazi duen lasterkariak errekorra batitu du, baina, honekin batera ikusi da, lasterketan klasifikatutako lehenengo lauek ere, aurreko errekorra batitu dutela, eta hemen notizia batean sartzeko aukera izan dut, eta hemen komentatzen zuten, gaur egungo zapatillak, teknologiak eta abarrek ekarri duten mejora, legalki onartuta dauden zapatillak eta teknologia dira, baina ez dakit, susmo txarra hartzeko behintzat, balio dezake, lauek batera errekorra batitzea, nik uste ez dela kasualidadea. Gu ere korrika ibiltzen gara, eta alde hortatik badakigu zer meritu duten atleta normalean Afrikar hauek, baina ez zait kasualidadea iruditzen lehenengo lauek errekorra batitu izana. Bai, egia esan aipagarria, ezta? Lehenengo lauek teknologia bera erabili, teknologia berri bat, orain arte aurrekaririk ez duen teknologia berri bat erabili, eta aurretik ezarria zegoen rekor bat rekor bat batitu izana, ezta? Hori ikaragarria eta egia esan deigarria, ezta? Puntu honetan, erreflexio minimo bat ere eskatuko du, ezta? Izan ere denok dakigu teknologia zenbat garatu den azken urte hortan, baina teknologia ez bakarrik, izan ere teknologiaz gain, prestaketa fisikoak eta elikadurak eta beste gauza askok ere garapen ikaragarria izan dute, ezta? Eta orduan, errekorra hauek denboraren poderioz hobetzen joatea, nik uste dena teknologia, elikadura, prestaketa, honek denak izan duen alamoduzko garapen baten ondorioz etorri den emaitza bat dela, ezta? Ondorioz, denok dakigu, teknologiak zenbateko eraginkortasuna izan lezakeen maila honetako kirolariengan, baina ez dakit zein puntura arte kendu behartzaion meritua egin duten marka horri, ezta? Bai, eta hor azkenean, nolabait teknologiak eta gainerako faktore esternoek nolabait esateko duten eragina kontrolpean edukitzea importantea iruditzen zait, ze bere garaian adibidez igeriketan ere atera zituzten azkarrago igeri egiteko ez dakit baina ore batzuk edo eta hauek ere kendu egin behar izan zituzten, ze errekor guztiak hausten ari ziren, eta korrikakoan ez dakit zer gertatuko den, baina ematen du teknologia apur bat behintzat laguntzen ari dela, zuk esandakoa, beste faktore guztiekin bezala. Hau esan da, inungo meriturik kendu gabe atleta hauei, ze gure txarrean behintzat korrika pixka bat ibilitakoak ere bagara, menditik edo asfaltoan zer esanik ez, eta hauek ikusita korrika ematen du egandoa zela, zu gero kalean jarritakoan, hortxe ikusten da ze meritua duten, ritmo horietan korri egiteko ze kapazitatea, ze entrenamentu behar diren, eta benetan harrigarria ez, normalean Afrikarrak izaten diren atleta hauek erakusten duten maila. Ez sinestekoa, nire aldetik behintzat. Bai, dudik gabe, ezta. Azkenean, zapatillak obexoak edo txarxoak izango dira. Bai, guri zapatilla hauekin jarrita ere. Hankei eragin behar zaie, ezta. Eta hankei eragite horretan, zer nolako meritu duten, kirolari hauek, nik uste azmarratu beharreko zerbait dela, ezta. Egin behar ez dena da, orain arte errekorra jarrita zekan kirolari horri meritua kendu, ezta. Gaurkoek hobeto egin dutelako. Azkenean, kirolari horrek bere garaian marka hau ezarri zuenean, garai hartan zezkan baliabide guztiak aprobetxatuz egin zuen marka hau. Baliabide hauek, gainentzeko guztiek ere eskuragarri zituztelarik. Gaur egun, beste baliabide batzuk dare, baliabideak argi gelditu da, hobekuntza prozesu bat pairatu dutela, eta horren ondorioz, beste maila bateko baliabideak dituztela gaur egungo kirolariek, eta gaur egungo baliabide hauek aprobetxatuta, gaur egun marka bat jarri dute, ezta. Hemendikan 2 urteetara teknologia hobetzen baldin bada, eta teknologiaren hobekuntza honek markaren hobekuntza ekartze baldin badu, aurreko kirolariei meriturik kendu gabe, ondorengoi ere meritu bera ematen jarraitu beharko diegu. Bai, hor askotan esaten da futbolaren kasuan ez,
zein den munduko hoberena, eta debatean beti esartzen dira Maradona, Messi eta abarrak, eta beti esaten da ez, bueno, Maradonak bere garaian jokatzen zen modua jokatzeko ikaragarrizko maila zuela, eta bueno, ez dagoela konparatzeri gaur egungo zelaia, gaur egungo aurkariak jokatzeko moduak ordukoekin, eta horregatik, orduan onak zirenak eta gaur egun onak direnak edo hoberenak direnak, berdin baloratu behar direla, ez? Ez direla agian konparatzeko errazak, baina bakoitza bere garaian, hori, epoka bat markatutakoak, korrikalari haue bezalaxe, eta errekorra egin duten mundu guztia bezala. Tu diga, Ander, era bat ados. Eta bueno, maratoia edo erdi maratoia hau pixka bat komentatuta, sasi komentatuta, guk ere korrika egiten baitugu, baino idea handik euki gabe eta gustatzen zaigu, baino aditua behintzat ezkera. Gaurko egunez azken ekitaldia futbola izango dugu, futbola eta gaueko 9:00 Mendizorrotzan erreala, gure erreala. Hau ere derbi oso interesgarri batekin. Oso interesgarria. Alavesen kontra elituko da, eta Realak, gaurkoan jokuan duena bentzat ligarekiko dagokionez, orain arte eduki duen lidertza hori sendotzea edo eta gutxienez mantentzea izango da helburu, ez da. Ez daukagu aurkari erreza, Alaves ere, zulotik atera eta dabil, pixka bat gora etorrita, eta Lucas Pérez eta Jose Luren golei esker, ez dakit, talde arriskutsua dela iruditzen zait, gainera etxean jokatuta, afizioaren bultzada hori ez dute izango, baina etxean jokatzea beti da abantaila ematen duenez, eta Errealak, hor aurrean segin nahi badu 3 puntuak Anoeta aldera Donosti aldera ekarri beharko ditu, baina atzait partidu erresa iruditzen, bereziki, aste erdian ere partiduak baititu, eta horrek ere, zer esanik ez, neke ugari ekartzen baitu. Gehiago, UEFAn alamoduzko zapore gazigozo bat utzi zuen Errealak, izan ere UEFA-tik kanpora geratzeko momentuak ere izan zituen, partidan zehar, UEFA-ko partidan zehar Errealak, hori alde batetik, beste alde batetik, zuk aipatu duzu moduan, kirolari guztiak azkenean akumulatzen ari zaien neke hori dena, ezta? Azkenean neke horrek ere nolabaiteko eragina badu, kirolarien eraginkortasunean, eta beste alde batetik, Alavesek ahaztu gabe, Real Madrid irabazi zion bere etxean 1-2 emaitzaz, eta honek berak ere alamoduzko punch edota laguntza moral bat ere emango dio, ezta? Eta hori dena kontutan hartuta, oso partida interesgarri iruditzen zait gaurkoa. Bai, zer komentatu duzu, Europa Ligean edo Europako ibilean Reala ez da bilela ligan bezain fin. Nik uste, emaitza falta hau ez da torrela joku faltagatik, nik partidu guztietan Erreala dominatzaile ikusi dut Europan ere, eta logikaren arabera, partiduak irabazteko ainako jokua erakutsi du, eta nagusitasuna ere bai. Gero hori bai, ate aurrean ez du asmatu, eta horrek ekarri dio, gaur egun duen egora ez, burrungo astean Napolesen Diego Maradona estadioan, final handi bat izango du Napolesen aurka, eta fase hontatik pasa nahi badu, 3 puntua lortu beharko ditu, ze bestela, AZ pasako litzake Errealaren aurretik, Napolirekin batera, AZ ere entrenatzaile aldatuta dela uste dut, eta beraz egoera onenean ez dago, baina Erreala behartuta 3 puntua pilatzera. Buruan izanik, gaurko partidua ere, ezin du Errealak eta Imanolek, eta horregatik, ligan behintzat horra aurrean jarraitu nahi badu, bai Atletico Madrid eta itzalean dagoen Villarrealekin, gaurko 3 puntuak ezinbestekoak nik uste. Bai, era bat ados, Ander. Izan ere, Errealak jokalari onak baditu, baina 2 txapelketatan aldi berean aritzeko adina jokalari ez dakit ote dituen, ezta. Eta gehiago, ligan erakusten ari den mailarekin, izan ere, ligan orain arte lidertza beregan auta zuen, azken jardunaldi luzeetan, eta denok dakigu, ligan maila bera jarraitzeko, zen maila erakutsi behar duten partidaz partida, ezta. Eta, hainbat faktore aipatu ditugu, maila mantentze horretan eragin handia izan dezaketenak, eta ikusiko dugu, ezta. Realaren ibilbidea eta garapena zein den ondorengo jardunaldietan.
Bai, alde hortatik askotan komentatu dugu grupeton ere, ba, bueno, Realak behar bada izan dezakeen arazorik handiena, bereziki atzeko lerro horretan, ba, hori erderaz esaten den bezala fondo de armario falta da, ba, jokalari justu xamarrak ditu zenbakiz behintzat atzeko postu horiek betetzeko, ikaragarrizko partidu pila, astean bi, kalendario estu honen ondorioz, eta ba, Reala nik uste sufritzen ari dela bereziki atzeko lerro horretan, ze bueno, Elustondo ikusi genuen, partidu batzuk jokatzen, ba, ez dakit, saietxeko ezurrak fisuratuta edo lesioren batekin, Zubeldia orain zentral postuak betetzen ari da, nahiko ondo, baina bueno, hau ere ba, zentral rekonvertido esaten den bezala, Gorosalbes gaur uste dut bueltatzekoa dela, hau ere lesio batetik, ba, ikaragarrizko partidu karga zuelako, eta nik uste hor izan dezakela ahulgunea Errealak, fondo de armario hortan, ikaragarrizko partidu pila jokatzen ari da, eta ez dakit mailari eusteko moduan izango den, bai fisikoki eta bai ba hori, lesioek errespetatzen duten Erreala. Bai, gero hankak ere lurrean izan behar ditugu, ezta? Errealak badakigu ze taldeen eta noraino iritsi daitekeen. Lehenengo postu horrek hala moduzko irribarre bat ba, marrazten digu denoi, errealtzale garen guztioi, baina hankak lurrean izan behar ditugu, ezta? Erreala badakigu zen talde den eta gauzak naiz eta oso ondo doazkion, ba, litekeena da lehenengo postu hori galdu eta lehenengo postu ez den beste postu batzuetan lehiatu behar izatea Errealak, ez da. Hala eta guztiz ere, ba, txalogarria, orain arte eduki duten ibilbidea, eta egia esan, ba, jokuz ere nik uste joku maila oso handia erakusten ari direla, ez da. Eta emaitzaz gain, ba, egia esan askotan ez dira bat etortzen joku maila eta emaitzak, eta kasu honetan ba, Erreala olatu aparretan dagoela esango genuke, eta olatu aparretan dagoen bitarte horretan ba, jarrai dezala ametxo honek ez da, Ander. Bai, temporaldi polita dijoa oraingoz, baina lehengo urtean, edo lehengo astean ere komentatzen genuen Mikelekin ez, lehengo urtean ere altura hauetan ba, puntu kopuru antzekoa zuela ligan Realak, behar bada puntu lau bat, bost bat puntu gutxiago, baina abenduko, ba, ez dakit, epe hontan etorri zitzaiola beheraka da, ba, bereziki fisikoki, eta aurten ere, ea abenduko txampa hau nolabait gainditzeko aukera duen, ze errepasoa eman genion kalendarioari eta benetan partidu garrantzitsua ditu Realak, ustet abendu hau bukaeran Atletico Madrid anoetan hartuz, hor bukatuko litzateke, ba, bueno, abenduko aldapako gorrau, eta nik uste, ba, denboraldiaren bilakaera abendu honetan erabaki daitekela, eta Realak orain arteko jokuari eusten badio behintzat, ba, oraindik ere denboraldi ilusionante bat osatzeko aukera duela. Gaur besteak beste, atxeden hartuko duen lehen aldia izango da, Mikel Oyarzabalek aulkian ekingo dio partiduari, eta honek erakusten du, ba, Realaren partidu pilaketa, Mikel Oyarzabal aulkian ikustea oso arraroa da, eta pixka bat Imanolek hori ba, aurrera begira, bereziki Napolesko final edo partidu horri begira, Mikel Oyarzabal gaurkoan aulkian. Eta aurpegi berriak, Barrenetxea bezalako aurpegiak, David Silva ere sartu dute amaikakoan, eta bueno, ikusiko dugu, ba, Merino ere bueltan datorkigun, fizikoki buelta ematen dion, eta denboraldi hasierako Mikel Merino hori berriz ere ikusteko aukera dugun, baina ea ba, dituen aukerekin Imanolek ongi baliatzen dituen aulkiko armak, eta Realak abendu hontan behintzat ligari eta Europari eusteko aukera duen, ez? Bai, albiste oso onak dira aipatu dituzun zenbait izan ere ba, lesiotik datozen zenbait pertsonaria, Gorosabelen kasua esaterako, edota David Silvaren kasua esaterako. Eta nik uste ba, ikusiko dugu, ezta? Zein den Errealaren bilakaera ondorengo jardunaldietan, eta bueno, ba, espero dugu gutxienez orain arte mantendu duten jokoa, mantendu ahal izatea, eta ondoren, ba, bueno, espero dugu emaitza hildo beretik etortzea, ezta, Ander? Hala ere, Mikelek eta nik aurreko asteren batean komentatzen genuen, atentzioa ematen zigula, ba, bueno, behar bada bereziki zelai erditik aurrera Realak aukerak badituela aulkian, ba, gaur titular izan daiteken Barrenetxea, Merkelanz,
eta beste jokalari ugari, eta behar bada ez direla Imanolen planetan hainbeste sartzen, ez dituztela hainbeste minutu, eta hori, bueno, pixka bat harrigarria ere bazela, ze Imanol beti izan da entrenatzaile, aurrera doan entrenatzaile horietakoa ez, Arrobiarekin landuz taldea osatzen duena, eta alde hortatik, beti berdinek jolasten zutela ere iruditzen zitzaigun, ez? Ematen du gaurkoan Barrenetxeak aukera hori izango duela, baina ez dakit, pixkanaka sartzen joan beharko dute dinamika horretan, ze Merkelantz adibidez, bigarren mailan lehengo urtean 15 gol eta 15 asistentzia egindako jokalaria, nik uste aprobetxatu beharreko jokalaria dela. Eta orain lesiotik ateratakoan, jokalari baliagarria, eta 11koan sartu beharrekoa, partidu karga honekin behintzat. Bai, gure bat ados, esandakoarekin, baina badakizu, gauzak ondo doazenean aldaketak egiten hastea nahiko arriskutsu izaten da. Ez aldatzea agian hobe, bai. Orain arte aldaketak egin gabe primeran joan zaio Errealari ez da. Hala ere ikusi dugu, izan duela alamuzko joku maila jetxira moduko bat, nekeak edota aipatu ditugun hainbat faktorek eraginda, eta ondorengo jardunaldietan ikusi beharko da. Imanol Alguazilek hartzen dituen erabakiak, zein helbururekin edota ze hildotan doazen ez da. Beldurrik handiena behar bada horrek ematen diz, Villarreali hola reojoz bezala begiratuta beti ikusten dut, Europan ia beti aulkiko jokalariak ateratzen dituela Unai Emerik, eta aste erditik asteburura 11koa, ez dakit 4-5 jokalariren aldaketarekin izaten duela, eta alde hortatik nik uste ondo gestionatzen ari dela Villarreal, eta Realak eman baditu foku guztiak ere ligan, Villarreal hor datorrela isil-isilik atzetik, eta behar bada, Realak, Atletico Madrid goitik izango duela erakusten ari den mailagatik, eta Villarreal bera ere arriskutsu datorrela. Bai, dudik gabe ez da. Hau nik uste pixkat Formula 1-arekin konparatu litekela ez da. Izan ere, Formula 1 dakigun bezala karreraro edo ia karreraro gurpilak aldatu egin behar izaten dituzte. Buelta jakin batean. Eta gurpilak aldatzen ari dela iruditzen zait dagoeneko Villarreal ez da. Eta pixka bat jokalariek izan dezaketen neke akumulazio horren ondorioz etorlitezkeen ondorioak pixka bat saiesten ez da. Realaren kasuan ikuste orain arte gauzak oso ondo joan zaizkiela, eta orain arte Imanol Alguazilek ez duela aldaketarik egiteko ardurarik izan, arrazoi horrexeagatik ez da. Orain ikusi dugu nolabaiteko neke sentsazio bat izan duela Realak, eta honen aurrean Imanol Alguazilek erabakiak hartu beharko ditu. Alde hortatik asko gustatu zait konparaketa, ze behar bada pentsa dezakegu, Reala aurretik dela oraingo zuentzat eta gauzak ondo datzela, baina kontuan hartu behar, hori Villarrealek hori pneumatiko aldaketa egin duela, boxetan geratu dela, eta Realak boxetan geratzeko beharra benetan sentitzen duenean, Villarrealek aurre hartu dizaiokela, ez? Konparaketa benetan ederra, bai. Dudik gabe, azkenean, Villarrealek aurreikusi egin du, gerta litekeen hori, jokalarien neke hori, eta Realak orain arte segurola jokatu du, ezta? Eta erabakiak ez dira gaurkoan soilik pentsatuta hartu behar, baizik eta etorkizunera begira ere erabakiak hartu egin behar dira, ezta? Eta ikusiko dugu Realak etorkizuneran zer erabaki hartzen dituen Ander. Eta hauek denak esan da, ez dakit zeo zer geratu zaizun geratzeko, dagoeneko bostak jodizkigute, pelota ere hasia izango dugu honezkero, eta beraz kirolez betetako arratsalde honi hasiera eman nahi diogu guk ere eta entzulek ere bai, pentsatzen dut. Beraz, amaitzen joateko tarte ederra iruditzen zait? Bai, erabat ados Ander. Ne partetik, hoxe, aipatu dugun horixe, eskerrik asko gaur ere gonbitagatik, eta espero dugu urrengo batean ere gonbita jasotzea ez da. Nire partetik plazer bat, eta espero dut ikuslegoari gustatu izana. Zuei ere entzuleoi, mila esker gaur ere gurekin izateagatik, gaurkoan Aitor izan dugu, Mikel gaur ere eskakeatu zaigu, baina Aitorrek ederki bete dio tokia eta saio polita egin dugu azkenean. Esandakoa, arratsaldeaz gozatzea besterik ez zaigu geratzen, bai pelota, bai futbola, Formula 1 ere bai, motorra gustatzen zaionan entzako. Beraz, urrungo saiora arte, ez dakigu, bi arretzi noiz izango dugun, gogoz gaude saioak egiten jarraitzeko,
eta urruti baino gertuago urrengo saioa ere egingo dugu. Bueno, gaurkoari amaiera emango diogu eta beraz espero dugu gustatu izana eta urrengo saiora arte.